ezberdinek, diseinu, arte plastiku, pinturi, eskulturi, bertzu, musiki, gaur zuzenin ikusiko guz, musiki bat gaur egon bada zuzenin. eta izen da bizkate, ba, espat izen, ba, nahi gendun, bueno, guagonetik edo nahi izan bizkat, sormenan ingurun edo oso zerrein edo kala eta edo esautza amon edo pixkat dauena atateko da beti biltze ginen horre baia zein leken edo eta konturetu ginen ondala hiebete, oza, ondala ez denbora asko bon, ba, makinen dugu zela emakume pilo bat artistak, disiplina desberdineke lanto txuenak eta hori eta amen ez da, danak, amen daz batzu ze ondala, hau erakusketi hau denbora gitxin antolatu da, ba, esan duen gain ingogu eta amen daz batzu ba, eta ez da danak, gehiagia dife, eta disiplina bako txin gehiagia da, errixen, eta disiplina gehiagia da, bada argazkilaritzi da, diseinu grafiku da, gauzatik eba da. Eta hau, ba, erakusketa hau zen dago aurten, denbora gitxiaz eta ibiliga, baina mimo ondixia zein da, eta nik bentuto politxo batu dela. Eta da, errixen daukegun artista honen eta sormen kapazitate honen, erakuz leio txiki bat. Egunerako emakume begirada gurako neukez euskera eta feminismoa konpara Etxepareren poemak dino euskara jalgi plazara gu ere geure bazterretatik plazara urten behar gara eta gaurkoa horretarako pauso importantea da, pauso importantea.